Kaixo, bideo honetan, isolatzaile eta eroale elektrikoak azalduko ditugu. Etxeko tresna elektrikoetatik kableak ateratzen dira. Musika ekipotik, telebistatik, edo maiko lanparatik. Kable hauek plastikozko edo gomazko azala dute. Kableak zerezkoak diren, bere osagaiak zer funtzioa betetzen duen, aztertzeko, esperimentu bat egingo dugu. Lehendabizi, aldako kablea moztuko dugu, ea barnealdean zer duen jakiteko. Plastikozko azala kentzean, metalezko aria ikusten dugu. Metala, elektrizitaterako bidea da. Eta plastikozko azala, zer funtzioa betetzen du? Zirkuito elektriko simplea erabiliko dugu, hau hobeto ulertzeko. Bila bat, bombila bat eta bi kable beharko ditugu. Kableko muturra eta bombilako oinarria kontaktuan ez daudenean, bombila itzalita dago, baina kontaktuan jartzen bat ditugu, bombila pizten da. Kablea moztean, kobrezko aria ikusten da. Kobrezko aria bere baitatik elektrizitatea pasatzen ikusten du. Halako propietatea beste material batzuek duten ala ez ikertzeko kablen artean jarriko dugu. Hementxe txanpona, egurrezko pieza, hiltzea eta borra goma dauzkagu. Txanpona jartzean, bombilla pizten da. Eta egurrezko pieza hori. Bombilla ez da pizten. Eta hiltzea jartzean, bombilla berriro pizten da. Borra goma jartzean, bombilla itzalita jarratzen du. Experimentuaren emaitzak datu tablan jarriko ditugu. Eta ondorioak aterako ditugu. Borra goma eta egurrezko pieza, bombilla ez da piztu. Hiltzea eta txanpona, bombilla piztu da. Emaitzak ikusita, bi taldetan zailkatu ditzakegu objektuok. Isolatzaileak eta eroaleak. Elektrizitatea pasatzen uzten ez dutenak isolatzaileak dira. Eta elektrizitatea pasatzen uzten dutenak eroaleak dira. Kable elektrikoak isolatzaile azala dauka. Eta barruan eroalea. Zer funtzio betetzen duen isolatzailezko azala? Argi etengailuak, entxufetarako kutxak eta entxufeak metalezko osagaiak dituzte. Elektrizitatea pasatzen utzi behar dutelako. Baina guk objektu hauek ikutu behar ditugu. Horrezegatik gure gorputza elektrizitatetik babesteko plastikozko edo gomazko azala dute. Isolatzaileak beharrezkoak dira instalazio elektriko guztietan. Hurrengo bidera arte, agur!